euskal kirolari. Hartu kontrola. Aukeratu rola. Kaixo, ni Miren Arrita naiz eta Euskaraldian parte hartuko dut aho bizi bezala. Eta zu? Ni kirolaria eta euskalduna naiz. Eta zu? Ni ere aho bizi izango naiz. Zein da euskal kirolariren helburua? Euskara eta kirola uztartzia, gaztiok guk, kirola euskaraz itxeko. Kaixo, egunon, Mikel Landa naiz, Movistar timeko txirrindularia. Eta gaurko entrenamendurako lagun batzuekin gelditu naiz. Apa, egunon! Egunon. Gotxon, zu hau bizi zara, ezta? Ni hau bizi naiz, bai. Bai, zu Julen euskaraz dakizu? Bai, ni bai, hau bizi naiz. Hau bizi esan nahi du, azaroko 23-tik abenduaren 3 arte, aurkitzen zaren pertsona guztiekin lehenengo hitza euskaraz egingo duzula eta euskaraz egiten saiatuko zarela. Ni hau bizi naiz. Eta zu? Hemen daukagu Jon, zer moduz? Euskaraz hitz egiten duzu? Ahaztu zaio, orduan belarri pres esango zara. Belarri pres esan nahi du, beti pres egongo zarela euskaraz besteak entzutea. Bale? Bueno, orduan hau bizi gara. Eta zu? Gu ere aho bizi gara. Eta zu? Munduko igerileku guztietan eta edozein estilotan izan euskal kirolari. Euskal kirolari, surfa eta kirola euskaraz. Ta zeu, ze basaz euskal kirolari? Euskal kirolari, gozatu kirola euskaraz. Gimnasia ritmikoan ere euskaraz. Izan euskal kirolari. Ikasi kirola euskaraz itzen. Gaur ni euskal kirolari. Zu noiz? Eskuz esku, pasez pase, izan gaitezen denok euskal kirolari. Kaixo, ni Asier naiz eta Euskaldian aho bizi izango naiz. Eta zu? Ni berrez Julen naiz eta gaurkoan naiz eta gorriarekin jokatu, ni ere aho bizi izango naiz. Crossfiten ere euskaraz. Izan euskal kirolari. Izan euskal kirolari eta eman oxigeno euskarari. Kaixo Zulu, egunon. Egunon, lastana! Lagunduko diazu gaurko entrenamenduan? Bai, hori espero dut. Bai. Zu hau bizi zara, ezta? Bai, benetan, eta arro nau. Gu hau bizi gara. Eta zu? Teknika hobekuntzarako zentroan Euskaraldian parte hartu dugu. Gu aho bizi gara. Eta zuen?